Hombre, gaur Espainia eguna da, ezta. Eta toroak eta zezenak dira, bueno, pues, munduko horik gauzarik onenak. Espainian, espainola gara eta espainoleitatea defenditzen dugu arro eta azmo, gure azmo osoarekin eta bueno, egin behar genuen. Kristunako gran korrida de la hispanidad, txe, bueno, barrutik sartu zaigu. Hala egitea, ezta. Hase ginen pasaren astean, erakusketa bat egiten, Rata de Oro, Bizuzbar Woman ematen, pregoia eta dena, eta ja, bukatxar gaude, gaur zazenketa. Hau piai. Zazenketa guna da, bihar izango da gure azken, azken aforia, azken baskaria, eta igandean, pues, gure santo maitia badaire joango da ikusi gogo eta segurazki ja ez etortzea. Galdakano, gure erosan popu! Galdakano, gure erosan popu!